guerrira jetxi baino edo herritarrekin bateran gogea. Zer nolako galderak? Gehien bat ikusi dituzenak eta esaten dizute gaur goiztian ibili naiz pixka bagain begiratzen eta arlo oso oso desberdinetakoak daude. Arritu nahu, arlo pertsonaleko batzuk badaude eta horiek egiten diate gehien nola impresio gehien erantzuteko garaian, baina bueno, ez, nik uste gehien badal azkeneko lau urtetan egin degunaren berri eman eta bestalde egingo degunaren inguruko hausnarketatxo batzuk egitea, ez, orduan, bueno, politia gaurkoa eta gero nola ez, ba, jendeak ere in situ momentuan galderak egiteko aukera izango dugunez, ba, ikusi behar ze galdetzen duen. Galderak erresak izaten dira, erantzunak hor zailtzen da kontua. Bai, bai zaborrak, bueno, hondakinak, zorra, zorraren ingurukoa, dietak, hau da, liberatuen, hau da, alkate gaien soldaten ingurukoak, eta aurreko legealdiaren konparatziokoak ere badaude horlakoak. Bai, badaude gai batzuk galdera batzuk errepikatzen dianak, eta hori da baita erantzuna marko zaie. Eta gero zera dizu, badaude galdera batzuk, ba, bizikidetzan ingurukoak, ikusi dut zerbait dagola, enpleguan ingurukoak, eta bizkat tematika oso desberdina daude. Arritu nahuena zenbat eta zenbat galdera bialdu diren, hau da, ni hasi nintzen ikusten eta lau horri zoden galderaz josita, orduan ez dakitena denbora emango digun denei erantzuteko edo bueno, nola bideratuko duten, agian galdera ezberdinak bat eginez edo ez dakit nola egingo duten, ze ordu bete eskasean ordu terdinen amaiera emateko, ba, azkar hitz egin beharko dugu. Guk hau egin nahi izan dugu de baita erakusteko azkeneko lau urtetan eman dugun dinamika bat, hau da, herritarrekin egin dugun bilera foro kopurua, ez? Gu aurreko batean aitu ginen irakurketa bat egiten, kontaketa bat egiten, da lau urtean 150 forotik gora sortu genituen, 4500 pertsonatik gora parte hartu dute, eta ni nahiko komodo sentitzen naiz egoera honetan, hau da, aurrez aurreko horretan, herritarrekin batea, eta bueno, lau urtean egin dugun bezala, urrengo lau urtean jarraitu nahi dugu egiten, eta azkenun ez da mitinaren formato ohiko bat, ez? Batek hitz egiten duen eta lineala da, baizik eta hartu eman bat sortu dugu herritarrekin lau urtetan, jarraitu nahi dugu hartu eman horretan, eta gaur baita hori erakutsi nahi genuen.